Alborada, bakizu bezala, asteartean goizeko segiten izatea, eta han jotzen da repertorio osua, txistuko repertorio osua, eta, bueno, momentu, ez da egit, sentimentala, oso, ez da egit, gutzako gobena. Baina hoxe hemen gaude boxetan ja berotzen, eta kanpo atatzeko behandu gabiltza ja. Handu ezak esatu bezala, que vamos tarde! Gaur hasingo, jo behandu. Bai, bueno, aurten pentsatu Alborada 2 ordu behar den 4 orduko egitea. Lehen urten jo ez gendunez, aurten doble ingo du. Seitatik 10 bai, hau premizia bezala dijoa, kaxo jantzako. Txistuko repertorioa, lezeak hartu mentzuen, lezea gure emaxo izan dagoa, orduan jotzen mentzuen buruz, ezta? Astearten goizian Alboradan. Orduan lezeak hartu zuen repertorio guztia, harmonizatu, eta, bueno, hau gatu zaigu, 23 pieza. Aurten gure taldeko partaide baten azkeneko Alborada izan kobratu zuentzat, jubilatu iten da, hemendik aurra joi galengo, baina kobratu ez. Txambor, jubilatuko zaigu, Jose, eta hoxe, behantzako izango, Alborada gaurkoa. Nikokin jarraituko dut, baino kolaboratzaile bezala, ez partaide bezala. Adibidez, segurako Alborada, gutzako da, aurreneko pieza eta alaiena, jendea oso guztua entzuten du. Gero, Ioteriko 8koa, Andre Madalen, Damagaztiak, Habanera batzuk, txistua bakarrik gotzue, Txanton Piperri, ez dakit. Badaude 10 o 15 pieza txistua bakarrik gotzue dena. Bakizue banda zala, txistuko banda tradizionala, ez da? Txistu primeroa, txistu segundo, silbotea eta atabala. 25 urte honetan asko aldatu da, ez da? Inauterietan nahiko obligazio lanak izaten dugu, udaletxeko txistulariak. Ostegun gizenen astegea, arratsaldeko ordu bitan 8 gotze dugu, eta gero ja igande arte batez. Iganden goizian berriz Diana gotze dugu. Egunero arratsaldeko 4 ordu gutxiotan Idiarena, eta gero Sexeneta, eta gero astearten goizian Alborada goizeko segietan, claro. Txistulariak oso laguna dira. Esan behar dugu, liburuak esaten dutenez, Tolosako txistulariak uten dira San Fermin eta ez dakigu noiztik. Gaizkeneko fetxak, por ejemplo, Miguel Lezea, uste eta zizala, goain dela, 80 urte olak San Fermin eta guten, txistua gotzera. Gutzako momentu kutunena izaten da astearteko Alborada, ezta? Han jotze dugu txistuko repertorio osua, goizeko 6etan astegea Plaza Zarran, lehengo udaletxen. Han jotze dugu, hori izaten zuten bezala, pieza guztik, 22 pieza, eta gero handik jutegea Idiarena jotzez, jutegea Plaza de Cristalesaino. Han berriz egotze dugu, ez hori pieza guztik batzuk,
eta handiken berriz hiriaren ajotzez, plaza gorritia inagutegea, han hirugarrengo ataletia dugu, eta han bukatutakon, 8 laurde gutxikoetan nola, iten geha, hiriaren ajotzen trianguluaino. Han bukatze dugu, eta ja handiken, aktoroa guardiente,